euskal gizartea gero eta anitzagoa da. Batzuk lurralde honetan jaio dira, beste batzuk munduko beste hainbat lekutan. Batzuk kanpoan jaio eta hemen hazi eta hezi dira. Badaude ere, hemen jaio, kanpoan hazi eta hezi, eta helduak izanik itzuli direnak. Edota hemen jaio eta haziarren atzerrian bizi direnak. Gizartea aberatsa dugu. Kolore, kultura, ideia eta mundua ikusteko modu eta sentsibilitate askoz josia. Eta aberastasun horren barruan, euskara dugu guztion ezaugarri eta altxor berezienetako bat. Baina, zer da euskara? Hizkuntza bat? Eta zer da hizkuntza bat? Komunikatzeko tresna soil bat ala beste zerbait? Uste baino zailagoa da benetan galdera horri erantzutea. Euskara kutxa bat izango balitz, barruan gordeko lituzke lurralde honetako eta diasporako kultura, ohitura, pentsamolde, ideia, amets, historia, oraina, iragana, etorkizuna. Atzo, gaur eta bihar, euskara dakiten eta ikasten duten pertsona guztiak lotzen dituen ari ikusezina da. Eta bere hiztunak bizirik dauden heinean, izaki biziduna da euskara bera ere. Noizbait, duela milaka urte, nonbait jaio zen izaki biziduna. Sustraitu duen gizarteak elikatutako izaki biziduna. Arnasa hartu, hazi eta etengabe garatzen den izakia. Eta osasun ezongi dagoela ziurtatzeko, hiztunak behar ditu euskarak, eguneroko bizitzan euskara erabiltzearen aldeko apustua egiten duten pertsonak behar ditu. Eta helburu horrekin datorkigu euskaraldia, gure eguneroko bizitzan euskara hautatzen dugula zaintzera. Euskara elikatzen, zaintzen eta ezten dugula bermatzera. Euskal hiztun guztien konpromisoa ekimen bihurtzera. Horregatik, egin dezagun denok euskaraz. Bai euskaraldian, bai ondoren ere. Euskaraz ere ahal dugu.